Gernika-Lumoko jaiak indarkeria matxistaren aurkako prebentzioa indartuko dabe. Gernika-Lumoko udalak gune morea berriro jarriko dau martxan Lurgorriko eta Andramari jaietan. Eraso matxistak prebenitzeko eta herritar guztiek jaiak segurtasunez gozatu alizateko egingo dabe hau. Eta horrez gain gautxori bidebus gaueko autobus zerbitzua be eskainiko dabe. Gauez emakumentzako eskariaren araberako geldialdiaka egingo da hau. Ziortza Bilbauk jaietako zinegotziak azaldu dau, jaiak bizikidetzarako eta gozamenerako gune izan behar dirala herritar guztientzat, edo zein pertsonak askatasunez eta lasaitasunez parte hartu alizatean nahi dabielako, eta prebentzioa zein sentsibilizazioa ezinbesteko tresnak direla azaldu dau eraso matxistarik bako jaiak eraikitzeko. Zinegotziak herritarren implikazioaren garrantzia ben nabarmendu dau. Ez da nahikoa arreta zerbitzua izatean, dio Ziortza Bilbauk. Beharrezkoa da gizarte osoa inplikatzea edo zein jokabide matxistaren gaitzespenean. Horrela bakarrik lortuko da, Ziortza Bilbauren esanetan, benetan inklusiboak eta errespetuzkoak izango diren jaiak. Gune morea, abuztuaren 11an egongo da Lurgorrin eta abuztuaren 14tik 17 Merkurio plazan. 10etatik 12tara izango da gautxori bidebusa barriz, 10etatik goizeko 6etara ibiliko da udalerriko auzo nagusiak lotuz.